Kaixo, Mikel Nogales agartzazu naiz, zestuarra, eta Ekainberrin gida hezitzaile bezala egiten delan. Gaurko hontan, zestuko ondare arkeologikoai buruz hitz egingo dugu, eta zestua naiz da herri txikia izan, lurraldez eta ondarez oso zabala dan eremua da. Bertan, ikustia dazkau, historia aurretik gaur egun arteko ondare ezberdinak. Hasi lehen gizakien aztarnetatik, beraiek egin zituzten irudietatik, erromatar garaia pasa, Erdi Arora iritsi, bertan zestuko hiribilduaren sorrera, 1383an, eta hortik aurrera bai aurkituko duguna da ondare arkeologiko ugariagoa. Gero, aro modernoan, inguruan dazkagun baserri asko garai hortakoak dira, eta ezagunagoa dan Lili Jauregia ere bai. Oraingoa zen pixkanaka, zestuako ondare arkeologiko hau ikustera. Zestuko ondare arkeologikoa aztarnategi mota ezberdinetan aurkitu da. Kobazulotan, aire zabaleko gunetan eta eraikinetan esateko. Oro har, haitzulotan historia aurreko ondaria aurkituko dugu. Amaldan, Amabiturrieta, Baio, Erlaitz, Arbelaitz, Danbolinzulo, Erraila, Ekain eta Astuigainatia horren lekuko. Amabiturrieta eta Baio aztarnategi paleontologikoak dira. Hau da, paleolitoko faunan aztarna dituzten kobak dira. Baioko haitzuloan aurkitu dira animalia aztarna gehien. Eluroreinak, aseiak, errinozeronte iletsua, otzuak, leziitako hienak eta abar. Amabiturrietan berriz, animalia aztarna urriagoak dira, baina bertan aurkitu zen Ursus benineri hartz-espeziak datazio zaharrauak eman dizkio, 1.000 bat urte gutxi gora bera. Kronologikoki behitze badeu, ondare arkeologiko zaharrena Iriakaitz Idiakaitz aztarnategian aurkituko dugu. Izane, bertan, duela 300.000 urteko Homo heidelbergensisen kanpamentu bat zenan aztarnak aurkitu baitzian. Behaiek prestautako harrizko tresneria bestiak beste. Hala eta guztize, aztarnategi honek denbora esparru zabala eskaintzen diu. Homo sapiens batek duela 25.000 urte eginiko harrizko zintzilikailu bat da horren lekuko. Amalda bat eta amalda hiruko bake denbora esparru zabala aztertzeko adibide oso onak dira. Amalda baten, Musteriarraroko neandertalan aztarnetatik hasi eta goi paleolitoko hasieratako Homo sapiensaren eiza asentamentuak aurkituko ditugu. Baina ez da hor amaitzen guztia. Izane, kobazuloa brontze aruan eta erromatar garaiane okupauta izan zela bakiu. Bertan, eiza aztarnak aurkitu baitia. Aurkikuntza guzti hauek, zestoa historia aurreko lehen mailan kokatzeue. Animalia aztarna eta lehen gizakiak egin zituzten tresnaz gain, zestua inguruan labarartea ere oso oparua da. Erlaitzkobako animalia irudien grabauak, Danbolizulon dauden gorri zeiniko animalia irudiak, aski ezaguna dan Ekain kobazuloko labarartea o Astuigaina izeneko haitzulo txikiko grabauak bestia beste horren adibide dira. Guzti hauek goi paleolituan datauta daude, batzuk ordia ez dira hain errazak datatzeko, erlaitzeko irudiak kasu. Hain ezaguna eztan Errailako koban berriz, erritualak izatia zazkaen zantzua daude, itsas molusku zulatuak, ezurrezko jostorratza eta azagaia apainduak urrenezurrak. Kobazulotatik haratago eta denboran aurre egin da, Arruagoiko sakonsoro ingurura bilauko gea. Bertan, Euskal Herrian, historia aurreko garairik ez ezagunetako bateko ondare aurkituko baiteu. Arrisko aizkoa lehundu bati buruz aiga izketan. Eta hau, neolito garaian erabiltzen zen teknikakin eginda dao. Denbora lerrua etengabe utziz, Burdinaroko Iruñarri o Menirra ere badau udalerrian. Endoian zehazki, Arluze izena duna. Erromatarran garaia iluntzat hartu izan da Euskal Herriko Kantabriar isurialdian, baina azken urtetako aurkikuntzak argila eman die gara ilun horri. Horren adibide, Aizarnako herrigunian dakau, Erretoretxeko baratzian zehazki. Bertan, erromatar garaiko nekazaritza jarduerakin lotutako egitura badakauta. Erdi Aroa ingo deu salto gure herriko ondariakin jarraitzeko. Zestuko hiribilduan sorrera eta Lili Jauregia 14. mendian kokatzen dira. Hiribildua 1383an sortua eta Jauregia gutxi denez mende horretatik dago present gure inguruan. Erdi Aroan amaieran eta aro modernuan ziar, baserri eta jauregi ugari eraikizian udalerri osuan ziar. Horren lekuko dia 16. mendeko Altzolaratz Jauregia eta behailotutako Bekola Burdinola. Baitare, zestuan kokaturi daun Portale Jauregia eta aro modernuan ziar eraikitzen hasi zian hainbat baserrire gure ondare arkeologikoan parte dira. Etorrazar o Gorotzarri baserriak adibidez.
Oinarteko guzti hau, Zeztuko ondare arkeologikoan sarreratxo bat besteik ez da izan. Gure ondarea ikusi nahi bazue eta informazio gehiago jaso nahi bazue, hemen, Ekainberriko erakusketa gelan hortako aukera dakazue. Hemen ikusiko gehalakoan, bitartean, ondo segi.